Trena martxan hasi denean, arnasa hartu du berriro ere. Bere lekuan dago, behar den lekuan eta behar den orduan. Automatizatutako mugimenduz, trasteak modu ordenatuan antolatzeari ekin dio. Motxila, janaria eta paketerekin gora. Behan liburuak eta musika. Tetris lanetan ari dela, hor iritsi zaio gizon bat, oraindik ere erabat ulergaitza egiten zaion frantsesez zerbait esanez. Keinuengatik intuitu du gizonak leku hori berea dela esan nahi diola, biletea erakusten baitio. Badaki gizona oker dagoela, bagoi zerratu dela, baina ez dauka hori bera hitzez transmititzeko gaitasunik, ez da intentziorik ere. Itxaron egin du, ea errebisorea heldu eta harka saltzen dion, edo akaso milagroa gertatu eta gizona bera bakarrik konturatzen den. Tonto jartzen ari da, ordea, oso tonto, eta impotentzia gailentzen zaion bezala, gizon astunari 7 esan dio. Hau 7 bagoia dela, eta bere paperean 8 jartzen duela. Baina ohartu da zenbakiak ere ez dakizkiela frantsesez. Horrek lotxa ematen dio, beti, gutxiago sentiarazi. Eta ez dago ohituta gutxiago dela sentitzera. Hizkuntzarena traba handia du bidaiotan, eta ez daki zergatik, zeren ingelesarekin ondo moldatzen da eta italieraz ere gaizki ez, baina frantsesarena hizkuntza horren kontrako lobotomia bat egin baliote bezala da, ez dago modurik. Hasieran, bisita hauei zuku apur bat ateratzearren edo saiatu zen hizkuntza ikasten, baita ikastaro batean izen eman ere. Baina halako 2 pasarte izan zituen Parisen, zeinetan ez ulertuarena egin zion batek eta barre egin zioten beste batzuek. Barre, nork eta azal iluneko 2 neskak, zer eta kartzela atarian, eta pentsatu zuen Frantziako estatuak lortua zuela, bai, hizkuntzaren bidezko normalizazioa eta asimilazioa. Gerora kontatuko zioten zein garrantzitsua zen enegarren belaunaldi izendatutako horientzat frantsesez behar bezala egitea, diferentzia markatzea, beste azenturik gabe, beraiek etorkinak ez zirela argi uztea. Horregatik egin zioten barre 2 neska haiek, ziurrenik. Edo ez, hori berak asmatu zuen pelikula zen eta besterik gabe zeukan lekuzkanpoko aurpegiari egin zioten barre, batek daki. Dela barre egin ziotelako, dela kafe bat hartzeko jarri zizkioten trabengatik, akaso kalean helbide bat galdetzeko ezintasunarengatik, edota nonbait afaltzeko montatu behar zituen periplo linguistikoengatik, hizkuntzarekiko zuen amorrua handitu eta bertan bera utzi zituen ikasketa saiakerak. Hortik gorrotatzera ez dago asko, eta hortik erabat inkapaz izatera are gutxiago. Beti pentsatzen du gauza bera. Hau guztia amaitzen denean, eneiz txekula Frantziara itzuliko. Baina orain frantses hiztunen territorioan dago, dudarik gabe, eta horrek, ezinbestean, atzerritar sentierazten du etxetik 20 kilometrora. Eta atzerritar den heinean, ezin erantzun biletearen jaunari. Berdintzaio ordea, urteekin ondo entrenatu baitu frantsesen aurreko indiferentzia. Horregatik begiratzen du leihotik ero batek bezala, tipoari entzungo egiten. Denbora batera, gizona, bere biletearekin tematzeaz nazkatuta, marmarrean joan da. Eta ez da itzuli. Bakea, pentsatu du. Trenek hegazkinek baino beldur handiagoa ematen diote. TGV-a gainera haindoa azkar, ezen ezin baitio makinistaren despiste batek, denak airean nola aterako dituen pentsatzeari utzi. Dardar bakoitzarekin bihotzak buelta ematen dio. Eta hemen ez dago distintzio ez lehentasun erlatiborik noranzkoari dagokionez. Orain ere nahiago luke hegazkina hartu, lehen ala egiten zuen, eta zeinen ederki joaten zen. Baina ordutegi onak eta prezio merkeak zituen konpainiak aldatu egin zituen ordutegiak eta prezioak. Ez zaio besterik geratzen, baina zenbat botatzen duen faltan abioia. Ikustekoa da ura zapaldu, eserlekoa hartu eta gerrikoa jartzen duen unetik sentitzen duen lasaitua. Eta ondoren, jasangaitza zaion logura batek egiten dio atakea. Hainbeste, inoiz gutxi oroitzen baita aireratzeekin. Eta urrena lurreratze uneko astinaldiekin esnatu.
Biarritzeko Lauburuz jositako aireportuan hartu ohi zuen Pariserako hegaldia. Gustatzen zitzaion aireportu hura, txikiak direnak gustatzen zaizkio. Loiu ere bai. Abioiak hartzea munduko gauzarik normalena dela ematen du halakoetan. Segurtasun kontrolak ere minimoak dira. Bueno, ziren. Bere muturren aurrean ikusiko baitzuen gauetik egunera dena aldatzen. Izan ere, Charlie Hebdoren aurkako atentatua hegazkinez joaten zen garai hartan izan zen. Zehazki atentatua gertatu eta 2 egunera hartu behar izan zuen hegaldi bat. Oroitzen du familia bateko aitak, berak arabiar bezala sailkatu zuena, arakatzen hasi zela polizia eta lurrera bota zuten bitartean isilpean aurrera egin izana. Ordura arte jostailuzkoa zirudien Biarritzeko aireportu txiki hartan gertatu zen. Ordura arte gainontzekoen begietara hain susmagarriak ez ziren bidaidei egin zieten. Ordura arte, akaso, inolaz onartuko ez lukeena egin zuten bere muturren aurrean, denen isiltasuna konplize. Joko arauak aldatu ziren inorro hartarazi gabe, eta inork azaldu ez bazituen ere, azkarrik hasi zituzten denek. Ordutik aurrera, berak ere, ideia horren kontra gogor borrokatu arren, mesfidati begiratuko zien zapi eta bizardun bidaiari haiei. Naiz eta noski, ez zuen sekula inoren aurrean halakorik onartuko. Egun hartan hasi zitzaion amorrua eta mesfidantza nahasten dituen sentimendu hori. Gizona lurraren kontra denen isiltasunaren aurrean bota eta kolpatu zutenean, gizonak laguntza oihuak egiten zituen artean. 5 poliziak arrastaka gelaxka batera eraman zutenean. Ez zuen inork arrabotxik egin. Inork ez zuen kontsolamenduzko hitzik izan eskuetatik helduta negar isilez bidaia egin zuten ama eta 2 aurrekin. Bere burua zuritzeko edo, sentimendu zekena izan zuen egun hartan. Pentsatu zuen, hau ez da gure partida. Atzetik gerrikoa lotu zuen estu, logurak gainditu aurretik. Batzuetan kriterioak argi izaten zituen. Esaterako, ez zuen inoiz Jesui Charlie zioen argazki hipokrita eta horterarik jarriko bere sare sozialetako profiletan. Edo artikulu ustez mamitsuak irakurriko zituen Europari muturren aurrean lehertu berri zitzaiona urteetako islamofobia eta arrazakeriaren ondorio zela ziotenak. Baina muga ditxosozkoa gurutzatzeaz bat, etxeko ordenagailuan teoria eta irakurketa zirenek gorputza hartzen zuten. Eta beste gauza batzuek, berriz, gorputza hartzen zioten. Behin lotxaren lotxaz inor gutxiri kontatuko ziona gertatu zitzaion, bidaia batean. Trenean zijoala, 2 bagoiren artean txilabadun gizon bat ikusi zuen alfombratxo baten gainean errezoan eta segidan nireak egindu bat sententziatu zuen lehen aldiz. Pentsatu nahi zuen, hotz, esan nahi zion bere buruari, etzela errezoan ari zen gizon bat besterik. Esan nahi zion, hain zuzen, lehergailu bat zeraman inork ez lukeela atentzioa hala deituko. Esan nahi zion bere buruari ez izateko arrazista histerikoa, ez usteko komunikabideen matrakak beragan partida irabazezan. Baina alferrik, beldurra da, monami. Eta bere buruan nireak egindu jarraitu bat bakarrik entzun zezaken. Bagoia pasatu, eserlekua hartu eta bereak egin arte itxaron zuen. Noski, ez zuen bereak egin, ez behintzat literalki, baina figuratuki akabatuta zegoen. Gerora, erabat lotxatuta lagunari bisitan kontatu zionean, barre egin zion aurpegira. Bestearen barrea entzunda, bapateko erridikulu sentsazio hori aurre egin nahian, esaldia apur bat antzeztuz esan zion. Ara, ni pres nagon gure borrokagatik hiltzeko, baina egietan, jende honen atentatu batean, gurea ez zen herri baten kontrako atentatu batean hiltzen banaun, zer eta ikustera etortzeagatik ez dinat berehalakoan barkatuko. Barre egin zuten. Bazuten umore hori, baina barrea lasaitu ahala, lagunak serio eta kezkatuta esan zion. Hemen hainbat zauden terrorismo jihadistaz edo akusatuta. Ez ditun ia inorekin harremantzen. Haien artean ere justu antzera, baina hemen zauden, gero eta gehiago. Eta hori bera dun susmagarriena, gero eta gehiago izatea.
Errezeloa dinat masan atxilotzen dituztela. Askok ez dakitela ondo zergatik dauden hemen, ze marroi jango duten. Akaso gure borrokak ez ditun alderagarriak izango, baina errepresio sistemak bai. Errepresioa beti izango duen errepresio, eta hori duen susmagarria. Ez errezoan ari den gizona. Giltzariak atea jo zuen, bisita amaitu zela gogorarazteko.